Eta zuok emetik, Iturbaltzatik eskolaratan ora joten zinen? Mungire. Mungire? Oinez. Mungire nora, bentadezera? Ni mojotara. Bai, bentadezera gubio. Bentadez, bai, moja, bentadezera. Gubio bentadezera eta gero beste urrengoak ordu nazionala esaten gaitu. Herriko eskolatara. Herriko eskolatara. Bai. Eta zer ditzen zen duen, bezkarita guzti joten zinen, edo... Zu polikia da hori bezkariena. Kantintxu batzuk imitizuzku zen amak, eta antalo sopak. Bai. Eta loagaz, eta denda batera erotu genuen, eta dendako ekupitxezaren neba txapa bat, eta nukitxezaren berotan, eta imitizuzkuen dure katilutxuetan, aian, eta ospa. Orduan zuen bezkaria izaten zen, talo sopak. Ostan zen, denpora nire torten gintzen ez zera bere. Bai. Ordu bi ukiten gendu zen beha, denpora txarratan eguen, eta gure moduen beste batzuk ere, Bai. Kantintxue. Guk iruntzako eroten gendun ez da, iruntzako. Eta bero ente, janta, eurrera. Bai, eta non berotute hotzu esan horrek? Antxe Andran Beriko Lixena dalboan osan denda bat, Serafinana esaten zena. Eta bera izan zen Pinela, apeliduk izan Francisco Pinel. Eta harek egituzuzkoen, euren bezkari egituzuen artean, han txapapultatxun iminik, gure eskolatik urten dugunerako, bero ente. Eta bueno, aian eta gero anarkopetan eta han emon denporea. Eta horrela.